Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Prestatu behar dugu arrautza pizza, pizza ezagutzen duzu denak, italiar plater bada, baina emaitza ikustekin ikusiko duzu zer antzuna. Orain dela 50 urte kasik herriko etxe eta mendiko baserri guztietan oloak hazten ziren etxean behar zituzten arrautzak eta olaskoak izateko. Egin behar dugu gaur arrautza pizza bat. Orduan hortarako beharko dugu 6 arrautze, oregano, piper pikilloak, zeitun beltzak, behi gazna, gazna birrindu ere bai, gatza, 2 koilara irina, eta gero esnea, 250 mililitro, eta gero urrai azpikoa. Beraz, hasiko gara, masa prestatzen. Arrautzen proteinak aminoazido esentzial guztiak dituzte. Aminoazido esentzialak gorputzak ezin ditu sintetizatu. Bi koilara irine botako dugu. Oregano pitxin bat. Erraltza. Eta nahaztiko dugu ongi. Grumo hauek entzeko batidora sartu behar diot. Gehituko dugu esnea.
Bai. Eta molde batean jarriko dugu labean. Masa egin artean. Beraz, hau labea. Gure tortilla edo gure pasea kuajatzen den bitartean labean, egin duguna da moztu bertze ingredientiak. Orden, behigazna jarri behar diogu. Vale. Gazna, orain magra moztuko dugu tira zabal batutan. Hola. Piperpikilloak ere bai. Eta zeitun batzuk erditi mozten dugu ere bai, zeitun beltzak. Gu pentsatu dugu osagai hauekin osatzea gure pizza, baina bueno, pizza bat botatzen aldi duzu txampiñoinak edo zizaporena, atun. Horrela, eta orain beretuko dugu jaberja gure masa prest dagoen. Hemen dugu gure tortilla, bai? Zinolako forma hartu den. Orain, behar digu buelta. Zen gero berriz ere labean jarri behar dugu. Orduan, eta orden jarriko dugu labean sartzeko plater batean. Horrela, eta hementxe montatuko dugu gure pizza. Tomatea jarriko dugu azpien. Gero, gure aceitunak. Perra. Behigazna. Gazna rallatu gainetik. Hauxe sartuko dugu labean, urtu hartio gure gazna, eta gero gazna urtzekin jarriko dugu ordaiazpikoa gainetik berotzeko pixka bat, bai? Beraz hau labean sartuko dugu.
Horren bezala, orain magra puxkek jarriko dugu. Eta, ikusten duzen bezala, pizza bat. Berriz labera jarriko dugu. Utzeko pixka bat baiazpikoa eta prest egongo da. Bueno, inier dugune da, oregano pixka bat bota, gainetik. Hola, pizza useina gehiago zumetzeko. Baltzenekien 2017an Lizarra aldean zeudela Nafarroko olio eta broilerren 29%ko txelaua? Hemen dugu arrautza pizza. Ikusi ze sorpresa hartuko duten gure konbidatuak. Pizza bokadu goxo bat eta gainera indugune da pixka bat moldatu masa crujiente edo pizza kuruskaria bihurtu dugu tortilla edo arrautza guria. Eta benetan goxoa da, Arrautza pizza osagaiak 6 arrautza, 250 mililitro esne, 2 kollara kada irin, kollara txokada bat oregano, olioa, piper beltza, gatza, tomate salsa, 100 gramo beigazna, 4 pikilo piper, 3 urdai azpiko xerra, 12 oliba beltz ezurgabe, gazna birrindua.